Gaueko 12:21 Iñaki Artola ezustekoa eman da buruz buruko txapelketa nagusiko final erdietan izango da beste urtebetez Javi Zabalari 22-16 irabazi dio Tolosako Beotibarren jokatutako buruz buruko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako B multzoko 3. jardunaldiko 2. norgehiagoka eta honen beste zalegiako aurrelaria beste urtebetez final erdietan izango da buruz buruko txapelketa honetan gogora ezagun batetik Artolak aurreko norgehiagokan irabazi egin ziola Durangon Peñari, Zabalak ere irabazi egin zion Larrazabali eta horregatik gaurko norgehiagoka honetarako eta atzo Peñak eta Larrazabalek jokatutako norgehiagoka horren ostean matematikak argi zeuden. Artolak 22-16 irabazi beharra zeukan final erdietara multzoburu sailkatu nahi bazuen eta Zabalak berriz 17 tanto egitea behar zuen, baina ez du lortu Errioxako aurrelariak beste urtebetez eta kolpe gogorra, kolpe galanta jasota joan da Tolosatik Logroñora. Beno, norgehiagoka hasiera bikaina izan da, Zabalarena asko arriskatu du, bazekien, norgehiagoka luzea ez zitzaiola komeni, Artolak maratoi bat proposatuko zuela, eta horregatik naiz eta jokoaren ekimena berak eduki duen, eta Iñaki Artolari ez dion behin ere edukitzen utzi, hasiera horretan behintzat ikeragarri eman dio eta gero asko asmatu du Javi Zabalak, eta horregatik 8 eta huts jarri da aurretik. Hala ere Iñaki Artola sufritzen badaki, sufritzen dakien pilotaria da, urte asko daramatza profesionaletan jada esperientzia badu horrelako testu inguruetan eta naiz eta egun guztiak ez diren sekula berdinak izaten, badaki une bakoitzean nola jokatu behar duen berak alde horretatik ofizio ikeragarriko pilotaria da, eta hor gerora ikeragarri asmatu du sakearekin batez ere pilota berria atera duenean min egin dio eta horregatik 11-8 jarri da aurretik, ondoren erabakitasun handiz jokatu du, aukera izan duenean ikusten da fresko dagoela Iñaki, konfiantzaz dagoela, pilota ongi luzatu du eta Zabalari sartu behar zizkion zalantzak sartzen hasi da une horretan 11-10 ipini da aurretik, eta egia da, hor gero txokoan huts nabarmen bat egin duela, txapapera bota duenean pilota hori, eta horregatik 12 eta 11 bera aurretik joan ba, Zabala aurretik joan da, 13 eta 11 ere, eta hor Iñaki miraria behar zuen aurrera egiteko, eta bageltzetik ateraz, sakearekin asmatuz eta Zabalari are zalantza gehiago sortuz, 18 eta 15 iritsi da bigarren etenaldira aurretik, hor gantxoarekin eta asmatu du, pilota gurutzatzen eta Zabala jada lotuta, jada pilotan jakingo ezpalu bezala ari zen, presaka, tentsioak erasan da, eta naiz eta aita botileroa saiatu den, ondoren mutila lasaitzen, ez du lortu, Artolak hori ikusi du, eta bazekien akatsik egin ezean, aukera handiak izan zitzakeela final erdietara sailkatzeko, eta horiei heldu die Iñakik, eta azkenerako ez ditu Zabalaken 17 tanto horiek egin, hor Artolak akats bat ere egin du, barkatu ez, hor Zabalak hormabikoarekin arriskatu du, 16 izan da hori, baina 17 egiterik ez du lortu, eta esan bezala, lehen bi partidak irabazita, hala ere 3. honetara 17 tanto egin beharrean iritsi da, eta ez ditu egin, 16 egin ditu, final erdietatik tanto bakarrera geratu da Javi Zabala, 2. urtez jarraian ez du final erdia jokatuko Logroñoko aurrelariak, eta kolpe galanta Javi Zabalarentzat, aurten gainera aurrera pauso handia eman da baitzegoen Logroñoko aurrelaria, lauterdian finalera sailkatu zen, Martijarekin ere binaka txapelketa bikaina egin zuen, eta buruz buruko hau ilusio handiz hartu zuen, gainera Bakaikoari lehen partida erraz irabazi zion, Peñaren aurka ere naiz eta kostatu
irabazi zion eta hor ere erakutsi zuen eta bere buruari ere demostratu zionez partidak iraultzeko gai ere banauk ondoren Larrazabali ere kostata, baina irabazi zion, naiz eta ia partida osoan zehar aurretik joan zen eta gaur Artolaren aurka ez du irabazterik izan eta hau pilota horrela da, ez aurreko hirurak irabazi baina behar denean ez baldin baduzu egin beharrekoa egiten kalera zoaz eta kolpe gogorra. Baina aurrera jarraitu beharra dauka Javik orain San Fermin torneoari begira, geratu beharko du udari begira, oro har uda ilusio handiko uda izango baitu Javik ere, San Fermin torneoan gainera egungo azpi txapelduna da, lauterdian ere aurrera pauso hori eman du, beraz orain apur bat atseden hartzea egokituko zaio eta ondoren pilak ongi kargatuta San Fermin torneo horri ekiteko. Eta bestalde Iñaki Artolarentzat sekulako poza, ez? Larrazabalen aurka ez zuen ongi hasi txapelketa, naiz eta azkenerako estutu zuen ez zuen partida ona egin, ondoren Peñari ere doi irabazi zion eta gaur benetan demostratu behar zuenean, sekulako bigarren zatia egin du. Sakearekin ikeragarri asmatu du, ikusten da kolpez fresko dagoela, pilota luzatzerako garaian ere eta konfiantzaz dagoela. Eta lesioek errespetatu diote, binakako txapelketak gora beratsua izan zuen, orain berriz puntuan iritsiko da finalerdi horietara, eta hori Iñaki Artolarentzat gauza handia da, ikusita gainera zenolako ibilbidea izan duen profesionaletan, ez? Eta honen bestez finalerdiak ere erabakita geratu dira, datorren larun batean, Artolak eta Lasok jokatuko duten hor baino nor gehiago, eta igandean Dario eta Larrazabal izango dira. Horrez esan nahi du, final listetako bat jada bagenekien, joan den astean Jokin Altuna txapelketatik kanpo geratu zenean, baina final listetako bat berria izango dela ikusiko dugu, biak izaten diren berriak, ala soilik bakarra, baina finalerdi ederra geratu dira ikusteko bikainak, eta igandekoa ez, baina larun bateko horien analisia hemen kirolunean izango duzu eta baita larun batean ere finalerdi horien atarikoa eta pronostikoak. Gogoratu beraz, Artolak 22, Zabalak 16, Tolosan Iñaki Artola finalerdietan izango da, Javi Zabala berriz buruz buruko txapelketa nagusitik kanpo geratu.